euskal talde eta bakarlariak elkarrizketatuko ditugu eta euren lan berrienak, bideoklip berrienak ikusteko eta entzuteko aukera ere izango dugu. Eta saio hasteko hementxe dauzkagu Egurra eta Kito taldeko 3 lagun. Apa, kaixo? Kaixo, 10 urte betetzen ziala eta dituguna da 10 abesti berri sortu. Abesti horiek, 10 horiek ikustez pasatzen dula, taldeak pasaituen estilo guztiak, biltzen ditu 10 abesti berri. Gero ditugu, 2 abesti bertxio esan dute, talde zango duten doinuak hartuta da, abestia ikeragoak baratzea abestia konfusio bat dugu. Eta gero duguna da, abesti zaharrena, pistatuak taldean hasieran, ziren baratzea zegoetan. Lehenengo diskotako abesti batzuk ez ginen oso guztua heldu grabazioekin eta beste bueltat eman dira, bizketa hobeto gara ditugu, abestin bati letran beste ikutu bat eman dira, bizket kainegu jarri ditugu eta abesti, 6 abesti bergrabau ditugu. Eta nea hoxe, 18 kantu bilduz. Miradas de complicidad, nintzen bellan, per defensar els col·legis. L'alba transportada, pluja i urnes, paperetes d'amor i violins sense cor. Totes unides per defensar que es pot expressar la voluntat popular. Escenario de palizas, los colegios destruidos por las fieras, jóvenes y abuelas golpeadas, arrastradas por el suelo. ¿Dónde está la democracia española? ¿Cómo explicar a los niños esa tiranía? ¿Cómo aceptar que por votar te van a parear? Pero el pueblo venció al miedo y tuvo el valor para llenar las urnas. Pero el pueblo venció al miedo y decidió que se iba a marchar. Pero el pueblo